guazen astera gure pijama partyarekin! Esango nuke zu ezagutzera eman zinela TikToken bitartez, Bai. ze kriston biralidadea sortu zuen entzun dezatela kantak. Iritu nintzen nire exarekin, eta iritsi nintzen etxata zila. Idatzi egin nuen, eta grabatu nuen, tipo, en plan, nire, bai, eta astera atera nuen. Entzulak ez du hainbeste disfrutatzen nire musikarekin ez didalako ezagutzen. Mars eta proiektu esaleiken prentza rosa dela. Bai. Baina bat kia silumean ere egongo da, Zein dakia zilumin Euskal Herri xan Nor Aimar? esango? Bigarren anitzako bai badakia Bigarrena zilumin. bai. Aimar galdetu nahi nizun, iaz pentsatzen duzun musika zuriaren inguruan. Igoten naiz kontzertu batera, eta gizonak buelta ematen dira, eta joan egitean, makumedik berdina, Bai. gelituko zen. Bai. Espainia mailan nor da marikoia super ezaguna. 3 konfesio idatziguz bakotxak. Txikitan peluche favoritoenarekin masturbatzen. Gozinela pertsona bataz, lauile. Ez da, broma zan, que albuma doa 3 hilabeteko pertsona batetaz. Album oso. Album osoa! Gustatuko litzaidake heterosexuala izatea, en plan, eske emakumeak dira, lo mejor del mundo. Gaur egun ja asko ikusten da storiesetan like eta gero Ja. message eta gero ja niri bez. Ja. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Hola, Zeitzon. Hola, Gabon! Hemen txegaude. Gabon eta guazen astera gure pijama partyarekin! Pijama party gaur, Vale, a ver, flipetan zau eze seguru, Kari, pini zure pijamianak goiko aksesorixu. Gaur pijaman jantzitxo etorriga. Desmaki hau da nahi galengo grabazioetik, bueno, rimel pixkati pinigu, bakarrik hori. Eta ze gaur maskariak ipinik eus, konfesinik geus, pijama party erreal bat engogu benetan. Pijama zabizen. party erreala. Honek Bai. esplikazioa dauka. Eta gure gaurko gonbidatuak proposatutako gauza bat da. Bai. Esan zigun, aizu eta pijaman egiten badugu atala, de una, Eta guk hortxe esan gaude. duen, venga, vale. Eta orduan, ekarri guz, literal, etxen erabiltxo guzen pijamak. Bai. Ni hau geixen erabiltxoten agaz, ez kiston beru da. Mitik malen. Eta egonaz diadema putionaz, egun oso goten etxen, ze oso komodu da. Baina etxin horrekin egoten zara? Beti, eske, bestelan molesta bitxoste... Bakoleti, tia. Ez, nahi xot, onaz diademia superrondo, eta makietako beti, hau eskinkerra itxeko da, nako. Vale, vale. Zuk ez erabiltzen? Hori ez, behintzen nik moño zerri bat egiten dut. Egin ezake, ezakitze bajarri dudan buruan zezurea da, ez da nirea. Bai, baina eske, zirkuaz jarraitzeko... Hau pertsona zertarako nire da, ona osea, berez, ia hemen sartzen da. Bai, Horrela? bere solan da gaina. Holanda gaina. Bai. Horrela Holan, berez, honaz loitzen bozu, nire kuadriako jonek erakutzen, horaz loitzen bozu, ulak ez di apurtzen. Bueno, normalean, ula nik ondo izaten dut. Bueno, baina apurtu itxan dauli. Baina, tia, ni ezin naiz horrela egon, eta oso, osea. A ber, honek ulako aksesorixu kendingoz, gero maskari pintxeko erabilikoz bakarrik. Vale, itxoin. Ze bestelan pixkat. Bai, jarratzea. bai. Bai, venga. Endukeuz? Venga, bai. Venga. Gero maskariak ipintxeko errako derrigor biguz. Vale, Bai. a ber. Ordun, gaur haitzi. A ber, gaurko atala izango da, Aimarzeta elkarrizketi eitzi, Bai. eta beba izango da, pijama di eitzi, da horrek suposatzen dau, gaur, bueno, sekreto batzuk azaleratzi. Pixama festa. Bai. Eta tarteka ere, pixama festetan pasatzen den bezala, konfesionak ere, bai. Hori gero. Bai, Lehenengo eta hori behin, gero. ze moduz, astea, malen. Nola zaude? Ba, superrondo, ondo egiz esan, posigna, urte barri hau heldudanetik sentitzot beste bibra bat dauketela. Bai, beste vibra. Ez dakidan 2026 lehenengo urtea lako orintzuzu ez? Lehen entzun Etapa dizut, baina- bat, eta 2025 ala behatzi, eta 2026 dala bat, ordu nazitzen dala. Nik sentitzot pixkat bibra hori. Bale, konfesioak aipatu ditugula lehen, esango Zer? dugu ere bai, entzulei, esango diegu, Zer, egon garela leku batean aste hontan biak. nune hoga ba. Astelenin. Nune egon Bai, Esan bai, geu. bai, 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 bai. Bai, tonta behin. Esan geu. Vale. Ez que Lur fuerti da, olalde mediumana junginen. Izena ere esan barzen. Hombre, eske benetan zabizen egon da. Ja, baina jendea ja ez akordatzen hortaz. Bueno, benetan zabiza etorri zan medium bat.
ikusgai dukezu atala, lurrolalde mediumidadea, benetan ez YouTube. Me encanta porque gainera da lurroralde hor YouTubeen, eta de repente goian, Brigade Loko. Bai, es que benetan sabes da, pijama batetik brigade loko bata, lurrolalde, osea, hipnotizatzaile bat, osea, bueno. bai, de repente baserri txarra, bueno, bardin da. Beran konsulta juginen, ze, karo, etorri zan benetan sabiza, eta esaskun, bueno, etorri nire konsulta, eta banaka juginen. Zita eman zigun bioi. Hor konsultan pasau zan, edo zer, oza, gauza fuertik. Kristona izan zen, Etorkizuneko gauza oso zehatzak esasku zen, ia sartetan da ben, ikusiko gugu. Ia, zerbait esan daiteke? Ez que niri bilurre motostea itzi, nire gauza bat kontau, eta gero ia txafetoten. Ba, eske nik ja kontatu diot jende askori. Osa, esan nahi dut, ja behin Nik ez, jarrita ez. Nik kontatu zuet urrako lagunei, eta etxekuei. Baina txafatzearen bildurrarekin. Ez baina eske gauza intimuk esaztezan niri, Vale, bueno, nik ez dute zer intimu kontako. Nik adibidez esango dut, nire iraganeko gauza asko asmatu zituen, tartean nire arbasoen inguruko hainbat kontu, nik ez nekizkienak, baina kontsulta ostean, zeniden artean, korroboratu nahi izan dituenak eta asmatu zituen. Zau da, niri gauzak esan, nik esan, ez dakit, gero familiari galdetu eta, bai, hau horrela da. Eta etorkizuneko hainbat gauza, potxol dator urte hau, eta potxol datoz ere datozen urteak, pertsona honen arabera, mediumaren arabera, eta esan zidan, urte hontan, ezagutuko nuela pertsona bat. Bai, niri bai hori izazten. De hecho, ieseatz bat esazten. Baina ezkeno iesata hori hile. Bale, ez esan ze hiletan. Bai, a ber, niri bezaztezan orokorrin, bueno, hietatik emota, esangot, orokorrin urte hau oso nahi izango dala. Potxol dator ere, bai? Bai, datozen urtipe osonak izango dile, goteko tranquil zentzu hortan, gero nire bizitzako, bueno, area diferenti buruz berbaizten, bakotxai buruz datutxo batzuk, eta esazten pertsona berezi bat ezautuko tela. Maite mindu egingo naizela. Eta ezagutzen duzunean jakingo duzula? Bera dala. Osea, ezautzoten momentun jakingo tela, bale, hau da lurrek esazten pertsona hori. Vale. Esazten 6 hilabetetan da dana, baina hau ian hori esata. Ez esan hori. Ze bestelan txapa hoingot. Nik esango dut, nik ezagutuko dudan pertsona hau, Bai? bueno, deskribatu zidan nolakoa den. Ez que hori oso fuerti da. Oso fuerti da. Ze konturetzeza oin igual ibiliko garela, karo, bakiguz geupe ezaugarrixek pertsona horrenak ibiliko. Baina gainera dira ezaugarri oso konkretuak. Osea, ez da, morenoa da, ez rubioa da, ez. Esan zidan oso konkretu. Bai, ikusiko dugu, ala den. Aizu. Honen jarraipena ningu, behitxu, ni komprometitzen esata, bueno, ez dakit. Ni aleginduko esaten, lurrek esazten hori gauzioi, esazten momentu hortan, pasetan bada, venga, konta bengot. Konta bengot. Nik ere bai. Konta bengot. Bai, komprometitzen gara kontatzera. Venga, entzulikin komprometitzen gara. Bai, hori da, total. Esan dako hilabete hortan esautzen bot pertsona hori, konta bengot. Hori da. Beran izena esan bari, claro. Falta zena, Falta zena. Bueno, sin más. Vale. Besterik gabe, aste hau ondo horrela joan da. Bai. Eta gero, aste hontan ere birala izan da, karo, hau entzuten edo ikusten duzuenerako dagoneko denbora pasada. Ze Julio Iglesiasena? Ez, que pesau. Ezio beraz. Bueno, hartuko dugu gai hori sekula, fijo. Baina, 2016 challenge-a oso modan egonda aste hontan birala da. Eta egia da, eraman nahuela ni ere bai, 2016ko fotoak, bideoak ikustera. Karo, hor, 16 urte genituen guk. Nola aldatu den, 10 urtetan, dena. Bai, baina egixi da oso romantizaute duketela garai hori. Osea, oinbe oso posibizina, oso posibizina, baina, ikusi nitzuzen garai hortako argazkixek eta zanaban, aste bete bueltako nitzake, Ni ez, tia. Ni bai. Ni ez. Aste bete? Badakizu, audiot ze triste jarri nau apur bat hori ikusteak, ze izan da como ikusten nuen hor bideotan eta argazkitan aitziberrin inozentzia hura, ez? Hain gaztetako inozentzia hori. Ja. Ez dakit, bai, beste begirada bat, beste argi bat, beste... Bai, ez duk esango hautsitan nagoenik ere, baina bueno, diferente bai. Normala da ere bai. Bai, diferente neue bai. A ber, umia, esan nahi gotezka, 10 urte pasau di, Total. 10 urte di. Alan dabe, hori edadioi dauenakoia koskortute gengu zen. Koskortute bai, haitzi, oza, hortxe, ja. Koskortute ez, Hortxe hasi ginen, ni batxierrin, nik hanka bat batxiergun ipinin eban momentun, sentitzot, asnitzela benetan, koskortzen. Ni ez. Nos ba. Karreran.
Karreran? Karreran, Batxin, ez? bai, batxin, ke ba, ume puta batzuk ginen. Ba, hombre, ume puta batzu bai, baina ez dakit, gu hor oso sorion txuk ginen. Ba, hori, baino, inozentek. Bai, baina, ez dakit, hasi ginen deskubritzen pixka, ez dakit. Oso ondo pasea gendun egiz esan. Bai, bueno. Erromantizote dukete hori gara isoi. Nik ez, ni zorionez, 10 urte pasadirare bai, eta gaur egun pozik nago 10 urte hauetan pasaren guztiarekin, ze gauza asko ere utzi ditugu atzean, eta hori ere bai, ez? Como aldaketa hori, Bai. garai hartako lagunak, ez dakiz zer, orain beste perspektiba batetik begiratuta diozu. Poste naiz, zen norabide hartu duen nire bizitzak, momentuz, noski, Bai. batek daki. Neu bai egiz esan. Pozik eta eskertute. Eta gainera, lurrek esasku datozen urtipe oso ondo jungo dile, ordon, jazta. Bai, potxol datoz, gure datoz. Potxol datoz! Bai, eta gu pozik gaude horregatik, Bai. eta hau guztia esaten dizuegu pijama jantzita. Bai, ze gure gonbidatu Aimar Zeta, be, pijami jantzitxe da, ikustot hor elegante etorri dela, bueno, ontsi ikusiko Orain ikusiko duzue. pijami dauken. Gomendatzotzuet entzuten zeuezenok, kari, ikusi YouTubeen gure Total. piurak eta gero huelta guz. Edo guaun, Guaun, hobeto guaun. Hobeto guaun. Beti zan ez YouTubeen eta gero nik, edo guaun, eta bai, Hobeto guaun. Hobeto guaun. Guau, gure Konsumidu audioa etxeku. plataforma ez Bai. dakiz zer. Vale. Bueno, guaun omen gara entzunenak, ikusienak, bueno, Juhu. entzunenak ez dakit ikusienak bai, Ole. Izan zidaten aurrekoan, oso ondo, hau guztia, Zelako guai. zuei eskerrik asko maite Eskerrik asko zaituztegu. kariñoz. Dolan jarraitzu deigun, Hori da. Bai. Bai. Ikusiko da. Vale, ba honaz, entzularen galdera. Anepek bidali digu. Ai, anepetxu, guazen entzun. Kaizamore, zelan zauzie, nire entzularentzako galdera da urrengoa. Ia zer harritu dotzun, Baionerako eta Baitzarrerako mundu musika industrial honetan sartu zarenetik. Eta busti bisa. Eskerrik asko, Aupa, kariño. nepe, onena. Bueno, bueltan gure zera gonbidatuak erantzungo du, bukaeran, atalaren bukaeran, eta momentuz, Malen, egiturarekin jarraituko du. Zeta izeneko lana kaleratu berri, ez da ezaguna guretzat. Entzun dezatela euskal musika panoramarekin hausteko datorrela bera, zumarragatik, liante, maitakor eta oso intenso. Txikitatik izan du musikagatik pasioa, eta bere logelan hasi zen soinuak nahazten. Hori gaur arte bere temazoekin zenbat alditan jangeatzen dugu, eta nola gainera. Gure gaurko pijama partiko gonbidatua da, Aimar Zuriarrain Azurmendi! Ostras, abizerak ba. Alias, Aimar Zeta. Hori da. Pijama, hemen gaude, a ber, erakutsi zure pijama, Aimar. Teletubbies. Me encanta Teletubbiesek. Hori Lili etxin deuket. Lehenako. Lili? Lili, morea. Ah, lila. Lili? Baina Lila Markinen Lili No, esaten da. Dipsy Winky. Ez, baina Lila. Ah, Markinen vale. Lili esaten da. Mentxoten un bat Lili eitzala. Tipsy, la. Ez da, po. Tinky Winky, Ja. Tipsy, Lala, po. Ja. Bai. Bueno, ongi etorri Aimar Zeta. Eskerrik asko, zoi gonbidatzagatik. Zelan kariz lanza? Ondo, zuk lehen esan dezula 2026, como que beste bibra bat, eta ni pixkat berdina sentitzen dut. Nola pixkat, como disfrutatzeko gokin, ondo pasatzeko gokin, eta, no sé, urte berri polit bat. Total. Ala ere zu nahiko disfrutoia zara, ez? Ikusten zaizu. Ba, a ver, baita, naiz, o sea, daukat como nire bi partea, como intimitatean igual, naiz igual lasaiagoa, no sé qué, ixiagoa, eta bai igual publikotzako bai naizera igual maremoto bat, baina orain nago maremotori besarkatzen eta baita ere bizitzan barneratzen. Ole! Aimar, ni kuriosia eduket jakitzeko, oindala gitxi hasi zinen zure Aimar Zeta proiektuaz, ez da? Osa, bueno, en sí, 2000 o sea, ui, me iba a ir. Esa, 15 urtekin hasi egin nun lehengoa bestia, bai. Eta borratu nituen 2024 arte. Denak borratu egin nituen. Eta hori? Ai, txika, eski sonatzen dute Da super... a ber, kantau, pixkat. Baina ezagunak dira, Que ba. Vale, baina mitiko SoundClouden. Ez, oza, Spotifyen baita, baina... Osa, jendak ez dut Bai, ezaguten. Eta gero, ateran una besti bat 2008 basieran, eta hortik ba urtea zintzen, eta justo urte bukaeran, ateran un entzun dezatela, eta hori Zite, ezagutzen entzun dezatela, gero Aimar, bizixe de repente aldatu jatzu, ez? Ozer? Osa, nik beti esatet, que ez dit bizitza musikak aldatu, sino nik hartu ditudan dezizioak. Guztiz, Bai, tipo, bai. karreraz dut utzi musikan ondo... Bai, doak izulako, bai. Utzi dut, ba, konturatu naizelako ez negoela ikasten nik nahi nuen, eta orduan, ba, igual musikak influenziatu du, ba, obviamente, seguramente.
Ze hasi zinen ikasten? Biologia. Uf, lol. Bai. Osa, zinen biologi ikesten, eta karreran konturetu zinen musikatik nahi zendule bizi. Osea, bai, igual musika nahi dut soinuaren munduan sartu, soinu teknikari nago ikasten orain, eta gustatuko litzateke etorkizun batean soinu teknikariren lanbidea eta musikaren lanbidea. Vale. Marabila. Nik Vale. ez dakit, zuk orain azalduko diguzu, baina esango nuke zu ezagutzera eman zinela TikToken bitartez, Bai. ze kriston biralidadea sortu zuen entzun dezatela kantak, ez? De repente, Bai, De osea, repente izan zen... bakarrik eitzen eban, larkatu tau, iriko kale guztietan aurkitu zaitu. Total. Egitara begira. Ja, izan da bastante lokoan, nik, eske bestia sortu nuen izan zen super, gelditu nintzen nire exarekin, eta iritsi nintzen etxata, zila, idatzi egin nuen, eta grabatu nuen, tipo, en plan, nire, bai, eta astera atera nuen, en plan, atera ingo duzin, mazta, Toma. nintzen TikTokak egiten, de repente, pues... Itxain, ez que esazule oin zure exana, zerrekin diazun mazde jauloko tu. Karo, dena Osea, da, en plan de, porque, eta zure lagunak pensaran que estoy loca, bere lagunak esaten zuten ni loka niola, eta dena, es que nire musika da super gordina, nik beti esaten dut, entzulak ez du hainbeste disfrutatzen nire musikarekin ez didalako ezagutzen, norbait ezagutzen didala, eta bizi duena, nik bizi duena, osea, entzuten du bestia eta, hau da, honegatik, ¿sabes? En plan de... Aimars eta proiektu esaleike prensa rosa dala. Bai, osea, tal cual, si deitu zidaten, eskabizaten superfuertea, entzun dezatelarekin, ditu zidaten, ezakit, aldizkari batentzako, eta hasizean galdetzen, eta como nire exari buruzko galderak, en plan, tani, baina nik hemen ez zein naiz, en plan, osea, ez dut kontatu behar, osea, bere izena esateko eta nik ez horrein, ja. ze aldizkari zen. Esaleike da Ez naiz pizik gogoratzen. pinikeu. Nunca Es que nadie se no me atrevía acuerdo. tanto, Ya te digo, Euskal Herri engaña. Gaina izan zen, deitu zidatela, eta ni en plan, lol. Ai, ama, que fuerte. Aimar eta nire galderi oin da, zure exak idatzi zu hau gaitxik. Osea, orain eramaten gara ondo, baina atera zenean, pues, eske, pues, claro, bera ez da, euskalduna. Vale. Salamankan ezagutu nuen. Eta berak ezak euskeraz. Euskeraz. Baina, claro, beste egin zan birala euskeraz. Euskal Bai, Herrikan, bai, orduan bai, bere bai. lagunei ateratzen zaion bestia, eta bidaltzen zioten berai, igual hau lagun batek ikusten dago, jo, que se. Baina, bueno, sin más, berdin du. Osea, Eta- entzun dezatela kanta pasada itzultzaile neuronaletik. Bai, eta, buah, Wow, maravilla! Me encanta. Eta orduan, zidan nik uste dut, kere, pues, chico, pobrecito, no? En plan, niri egiten didatea besti bat juten da birala, eta badakizu zure eraz doala. Pues, niri... Ostra. Eta nik esan nun, naiz zure karma. Eta hori da Total. gero ondo erute zarie. Ez que pasatu dira gauza asko, eta orduan horregatik. Vale. Vale. Nik galdera Guau. daukat, karo, ze lekutan hasi zinen zuk zure musika egiten, porque norbera zen denean, bere etxeko logelan musika egiten, zein da erramienta erabiltzen duena? Nik erabiltzen nuen klaseko Chromebooka. Zer da hori Nik parkatu? zer den. Tipo, ordenago jauek dirala Googleekoak. Vale, vale. Horrekin, BandLab aplikazioarekin, eta mikrofono bat 28 euroko Amazonekoakin. Eta horrela, konektatzen nuen USB-a, eta horrela sinintzen. Eta entzun dezatela horrela egin Ez, zenuen. entzun dezatela, ja, ez hori zen 15 urtekin. Gero, Ah, entzun- vale. Ba, denborarekin, igual urte betetzerako ahorratu diruarekin, eta erosi nuen mikrofono bat, eta interfaz bat, eta hori, mikrofono interfaza, eta nire ordenagailua unibertsitatekoa, horrekin. Eta gaina izan zen, en plan, de nire geran grabatu nuen horrela, no seke, claro, ez dago mezklatuta en plan de super level of English. Dago zimasi nuen, eta de repente TikTokak egin zen hasitzen, eta ni hostia, tu, eta de repente egin zuen TikTok bat, muska bat dialen arrebak, eta ni en plan... Egia da! Egixe. akordatzen Bai, osea, naiz. es Bueno, que- eta sako jentek aparte. Bai, ni gelditzen nintzen super loko. Osa, uste Aimar, dut ez baina dela zuk inoiz espero zendun hori. Ez, eta uste dut ez dela igual inoiz errepikatuko esan hor daki, baina como que nago pozik horrelako zerbait bizi izan dudala ja da, eta orduan ja, como da, como, ya está. Itxain, zure etxin zein zen zentzazine, ez ezaltza zinen TikToken da, de repente ez ezan hori lokuri. Osea, es que nire etxen ez da bizi, como, igual nire arrebak bai, nire arreba da nire bezala, en plan, super intensa, no sé qué, eta orduan bairak bai bizi dubala, nirekin guztiak batera bizi izan dugu, baina nire aitak, pues, más en plan de, es que ziren konturatzen. Claro. Eta de repente kontzertu bat nuen, eta, vale, qué bien, no sé qué. Osea, zure gurasuk, Osa, orain bai, nire ama dago Bai. superpozik, nire amak beti esatu zuen, eske uste dut, hobeto joan barko zitzaizula, en plan, bai. eske oso ondo dago zure musika, no seke, eta ni, Oso ondo dago. ama guztiak esatu duten berdina, no? Bueno, en plan... Ez, baina, Bai. osea, bai, badakigu amek zer esaten duten, baina egia da, Gauza eta... txarrak bezato itxuez, esato eskuez. Ja, bai, txarto, bai, nire ez ama, zerbe. da superkritika, Hombre, claro, eh. Bai. Egia da, Baina- erabiltzaile moduan, usuaria moduan, Bai. osea, asko gustatu zait Zeta albuma, Eskerrik osea, asko. nire amarrak, Bai, zorionak, ze bai. super guai Ke dago. guai. Bai. Eta harritzen dit benetan, nola, zure lehenengo lana izateko ere bai, kolaborazio pila bat egin dituzun gainera, nola izan da hori ere bai. Ba, hasieran, osea,
kolaboratzek ez nitu egin behar kolaboratzek, porque ez nuen inor ezagutzen, orduan nik atera nuen albuma 2008 abendu bukaeran, nik egina, eta de repente, firmatu nuen oso politarekin, de repente, azaz baita ere juntzitzaion birala, zenbat gau abestia. De repente, berak idatzi zin, eta hasi ginen izketan zerbait egiteko, malakiasek baita, gustatu zeien entzun dezatela, hor, esan nuen zergatik ez dugu egiten batera biok, irurok. Ez que azaz eta malakias be, osea, niri me encantan. Niri anixerena gustatzen zaita. Niri ere, niri egia da, que, egin dut abestia gizonekin, baina eski niri gehiago gustatzen zait egitea, emakumekin. Bueno, eusko printzesekin, eusko printzesekin, orain aterako da baita ere, bueno, igual, noizat? Ez dakit, otzain. Pues igual, aterako da baita ere, bueno, igual, agaztarrate joan ikustera Maruxarekin abestia, Maruxa, Colat Salvador, Alinas Tardas, Labar eta Aier Talberdi. Baita ere egin dut Aier Talberdi. Aimar gauzat esan bitzut. Kontzientesa eizundanaz. Que divertido, me encanta. Osea, dinot, ze gainera ez da denporazko pasau entzun dezatela urte zanetik, zema denpora pasau da, urte bete? Urte bat eta hilabete bat. Akordetan gainera kotxin behin kantetan aizean ibialdu ikontzen Bai, bialdu ziaztela. Bola, niriko kale guztetan egitu zain. Ja, osea, uste jondela dena superrazkar eta denborakin nagoela dena como ulertzen eta esaten, disfrutatu behar dut, eskertu behar dut dena, eta porque bai izan da urte bat, igual bajoiekin da horrela, porque azkenen, ukitzen duzunen horrelako abesti bat birala joten zaizun, aurrengoa seguramente bat dur horrelako zemakien diren, eta aurrengoa gutxigo. Eta erdun bai, igual gaztea naiz, eta ez dut bizitza oraindik guztiz ulertu, eta erdun igual sentitzara gaizki ez duzu ulertzen, zergatik TikTok hau ez dakiten birala, baina egia da, hori, 2026 hasi naizela aktitude berri batekin de, disfrutau. Egixa bai batzutan, aurrekon batzon bat entzunotzen TikToken pasetan dala gaur egun, gau ezela hoitxute, igual, zoze viralizeta atzu eta listo. Osa, ja ikestozu, bale, jazta, igo da, ja viralizoen goatea esfortzu zeroaz. Eta batzutan bida bai, konstantzia hori da... O alkia asilum, eso o alkia asilum. Alkia asilum. Sakarbe del kia asilum. Sakarbe del kia asilum, total. Nor dago Euskal Herrian kia asilumean? Ez dakit, baina... Kia asilum, no? Ez da kia asilum. Dauenak ez da belana. Asilum da, claro, asilo bat, osea, como zoroetxe. Aitzi esplikau hau entzuliei ez dakixen antzako. A ber, kia asiluma da, isasarean, lehengo Twitterren sortu zen termino bat, kontzeptu bat, zeinetan ulertzen den hainbat pop izar hemen ere zantzu misoginoak daude, zedenak diran, eskak? Pop izar asko daude, bueno, apur bat gainberan, ja ez direla inentzunak, ez daudela como top horretan, edo apur bat flopean daudela. Adibidez, Katy Perry, Camila Cabello, Bebe Rexha, eta kontua da, haran bat artista, kia asilumetik atera omen direla. Adibidez, orain Zara Larson, atera, bueno, ahora no me acuerdo. Charlie XCX, adibidez. Tate McRae, Sabrina Carpenter. Hori da. Eta gero dago, bueno, zergatik deitzen da Kia Asilum, porque Kia izeneko rapera estatu batuar bat, batek egin zuen My Back My Neck kanta, izeneko kanta, kristona, oza, petatu zuen hor, eta listo, mundu ziatu zen. One Hit Wonder. Hori da, One Hit Wonder. Niri horiek beldurra ematen dit izatea One Hit Wonder. Ez ara. Oza, igual, Euskal Herria baita ere, zailagoa da One Hit Wonder izatea, kontzertuak errezago ateratzen direlako, eta ardun igual, joten zara egiten zure bidea. Eta bestelan be, Euskal Herrixen baga oso babeslik, babeslik, atzenin artista daukeuz eta entzutoguz eta babestoguz eta goraipatoguz, ez? Bai. Gure amen artista. Baina baten bat Kia Asilumean ere egongo da, ez? Zein da Kia Asilumin Euskal Herrixen Nor esango genuke? Pentsa miko neuke. A ber, ofensiboa izan daiteke hau esatea igual? Bai bada. Esan da pitidipinik hau. Bigarren anitzako bai badak Kia Asilumen. Bigarrena bai. Que jartzen manaiz esaten... Esan, pitido da. A ver... plan direla, como ya ateratutela beste album bat, eta kontzeptua da, como ez dut ulertzen. Lehenengu, bueno, bigarrena nitzako bada, Kia Asilumen. Bigarrena sasune. Eta, de hecho, ixe beti egonda. Sentitzen. Ez da, ixe beti egonda. Ia beti. Ika Aimar, galdetu nahi nizun, iaz pentsatzen duzun, eta hau Inigo Etxezarretari ere galdetu genion, musika zuriaren inguruan. En plan, talde zuriak, artista super zuriak... Aimar zeta mainstream da. Nik esan nuke ez. Bai. Berez basa. Tia, marikoia naiz, osan, nik uste dut zine. Baina orain, zorionez, marikoiek lekua daukazue mainstreamean ere. Lekua daukau, baina eske mainstreaman nik uste dut
beste gauza dela. Nik ez dut Ados sala bat nago betetzen oraintxe bertan. Baina, ontsa zizabe, bai. Claro, ontsa Bale, badaki, osea, igual iritsi naiteke, bai, baina asko zailagoa da gure... Jofe hasiera batean ere zen mainstreama eta orain hori, bada. baina, eske juro, marigoia izatea, osea, joten zara notatzen, nik goten naiz kontzertu batera, eta gizonak buelta ematen dira, eta joan egitera, makumerik berdina, gelituko zen. Bai. Ordena, pixkat zailagoa da. Lortu dezaket, bai, baina eskezuk ikusi baita ere, Espainia mailan nor da marikoia super ezaguna, mainstreamean. A ber, itxi pentsetan, marikoia super ezagune mainstream. Ja. Eske horregatik esaten dut, alduzu pentsatu, eske niri horrek harritzen nau, entzun dezela ondo joan zela, eta orain esaten dute, dela igual berrio geratuko gutxienez, osea, denborakin joan naizelako, igual nire sexualitatea gehiago aurkezten, eta horrek egiten du, jende askok esatea, ez dut entzuko gehiago. Bai, zuk bai, uste? tia, badago horrelako jentea, Zuk uste? Osea, ez hainbeste, baina badago... Bai pentsetot dauela kontrako Bai, mugimendu eta bat, hori baita ere, osea, hori da, oso eta nik potentia. hori nago pozik baita, oso potentia da. Bai. Ba, igual nahi du, Zara Larssonek hori esaten zuelako, igual, eske zergatik egin behar dut musika denentzat, edo nik egin dut musika, nire... Claro, nire publikoarentzat eta listo. Guk hasieran esate gendun, bakarrik neskak eta marikoiek entzute egin duezela, eta esate gendun eta oso harro. Super, Oso harro, ni gero baita. ja, igual etorri zin beste entzule batzupe, baina entzun deixela, maitxe Bai. gaitxunek eta entzun nahi Total. da benak. Bai, Total. nik esatu badana da nire pertzepzioa, en plan, kontzertu da joan, eta ikustea, gizonak buelta mate dutela, joan egiten direla. Pertzepzioa da hori, ikusten duzula oso urrun horrela iristea. Igual mainstreamean, igual nagoelako gaztean, naira bestia, no seke, horregatik, igual puntu horretatik, bai. Nik gehiago esaten nuen, Zurixe dalako igual. importantea da, obviamente, nortzaren zu eta zure irudia eta zuk holtza gainean egiten duzuna noski baietz eta zure zera, sexualitatea, nola identifikatzen zaren edo zerekin importantea da bai, baina nioen gehiago zuk kaleratu duzun hori super bat dator gaur Ja. egun Euskal Bai, Herrian ja. mainstreama denarekin, ze ere Ja. asko aldatu da estena bera, osea lehen ez genuen musika urbanoa entzuten, Ja. Chill Mafia sartu zenetik adibidez, Bai. asko aldatu da kontua. Bai. Eta zure diska Bai. berri hau guztiz ondo sartzen da Oso panorama ondo honetan. enkajetan dau gaur Ja. egungo Euskaldunon gustukin. Bai, igual esango nuke, bai, egia da, nik ez dut ez naizela hain mainstream ikusten, igual nire... Ez que zain beste bez, Eske nik ez dut, nire musika ez dut hain mainstream ikusten, ba, igual bai ditula toke hori urbano, toke no seke, baina igual bai aldetzen izela egite ditula, ba, igual mezkla pixkat, ba, arraroagoak edo no se, en plan, ez dakit. Vale, Guai. zarratuko gu elkarrizketian lehenengo parti, eta pijama Pijama party! Arrosali. Gastroenteritiza baino kerragoa den robot. Vale, a ber, Kariz, arrosalin parti dau. Badator, Badator, benetan zabizeko, oin arte bizi segun momento fuertiena. Lehenengo, eta Ostras, behin. hainbeste? Igual bai, Ez, tampoco te pases. Igual bai, ze aspaldi haitzi kutsatxu ez dugule zabaltzen sekretukin, Ja. sekretuk ezin hain fuertik. Ja, también. Gaur, ze pasauko da gaur, 3 konfesio idatziguz bakotxak. Anonimoki gu, oian berri dazten da papelin, letri ez irakurteko, eta irakurriko guz konfesio danak, eta ez dugu esango zinena. Ez dakigu norena den, karo. Esango dugu, karo, hau zergatik, bueno, pijama partietan normalean lagunen artean ez konfesioak egiten dira. Eta zen genuen, bale, hau aproposada hemen egiteko. Bai. Eta hortarako ere, pijama jantzi dugu, baina zerbait falta zaigu, ze pijama partietan ere egiten da skinkerra, maskarillak, eta orduan ekarri dugu maskarillak. Bala, zutzako bat, Eskermila. Aimarzit, zutzako beste bat, Frente reveal. Frente reveal, me muero. Vale. Aitana, Handia daukazu. pixka. Bai, Nahi bat zeman buelta eta jarri buelta eman. No, a ver, me da igual, sin más. Aupa, pijama party. Hau, pijama party. Bueno, maskarilla jarri ditugu. Venga, ba. Orain, noragoaz, ba, arrosali entzutera. Hoxe beroi. Aimar, entzuten, ezagutzen duzu arrosali? Hombre, Vale. Zidane, da mejor. Ba, arrosalik gaur zutzako, zoze deukesateko, eta gero ja, paso mongotzeu pijama partixei, ze arrosalik badaki konpintxautea pijama parti deukegule gaur. Pijama jaia. Bakizu, itxoin, arrosalik sonatzen duen pipiribiribiribi, niokan dei bezala Bai, dei, baizera. eta azterketa baten suena uzitzai da. Serio? Baizera. Hostia. Hola antziko nintzen. Total. Ez mundu guztia, tipo, zinena mugiko rauta niola. Nire laguna baita disimulatzen bakitzen ea zela. Esan zuten, zinena da. Claro. It's Vale. me. Ia ba.
Pasatzen bara trena berriro naiz ateraren beste aldean eroriko pixa ameen jaia gaur zerondo karismaite zeitxueto samok keridas karisitaskari. Ahaztu dut jada ez ezagunak garela. Bueno, aldio txikitas, gaur pijama partia dugu, eta ze ondo gogoa nuen zuen pixamenta pelusona horiek ikusteko. Kolakadito mantxak eta IEP tralalero tralala, te amor aimarrito ere selme josito bueno. Gaur pixamen jaia festivala jangeoa partiputo lokoa. Zer egiten da pixama partietan? Konfesioak eridak konfesioak egiten dira. Zuen konfesio iunenak egiteko momentua da. Lalalariu txatxipirulizera zera, que me enamoro de ti mi niño bonito altuna te amo. Eke baina altuna neuna. Altuna pelota lixe. Nik ez dut ezer entzun, negoen zuen aurpegiak. Literal, neu besurera begiro, nahe. Egoena pentsan, hau momentu enean pentsa ginoz biherrin biziko nebanik. Total. Baina, bueno, osea, listo. Asko, bera, ai, niña. Vale, oia, prestaz? Vale, Vale, ordun. konfesioak. Konfesinik Era anonimoan. era Osa, anonimoan. bakoitzak irakurtzen du bat. Idatzitako konfesioak, oianek prest daukez, beran letriaz idatzitxo, lan letrak ez distingitzeko, eta irakurten az. Hori da, gure reakzioa guztitan izan behar da berdina. Bai. Ze bestela badakigu. Bai. ¡Qué divertido! Ai, Vale. me encanta. Vale, ordenan irakurriko. Vale. Esto nahi izan irakurte egune guri danik, Kariz, claro. Hori. A ver, againa... A ver, venga, voy lehenengo daik. Urduri nago. Ni nerviosa na, A ver, Igual eta zaizeko momento fuertiena, Irrati bat... Itxoin zen maskari izartatzu agun. Que da, tío. Nahi dituzu begiko partxeak. Da, zai, venga. Venga. Irrati batean entzeratuta geratu eta atea puskatu nuen eta ez ere esan gabe joan nintzen. Sí. Hostia, du. Sí. Osa, itxain. Irrati batean, ez dut ondo ulertu, irrati batean, entzerratuta gelditzen, atea portu nuen? Irrati batean entzeratuta geratu nintzen eta atea puskatu nuen. Ez ere esan gabe joan nintzen. Wow. Txuz, zeate zutako bat, porque ni... Ez así, konklusinik ateten nahi bar. Irratian irurak egon gara, te dire. Aimar, Baina bakarrik... Aimar, baina araue da, ezigule, oza, ezin da reakziona. Vale. Eta, Ze bestela? eta joaten gara irakurten ta. Bai, irakurten da listo. Güey, izan, da listo, ze bestelan jakingo gu. Ni pentsen duen debatea zegoen. Ez da beste iruditu hori, Osa, gero ez gara enteratuko zeinenak diren zein. Bai, gero Ah, off the record, Gero bai. off the record kontauko. Ah, vale. Dira, anonimak ta... ni pentsatu nuen... orduan berdin, zara, hijo, jarriko nuke... Karo, ez horregatik. Ni pentsatu nuen gero esan genuela zeinenak ziren zein. Baitera. Bai, hombre. Ah. Zutza. Ba, oiane, garai zaude sartzeko lehen Aimarrek esan dizuna. Ez. Bai. Es porque ya ahora, ya no. Da igual, bueno. Vale. Ba, musika talde ezagun bateko pertsona famatu batekin liatu nintzen, antro bateko segurata lanean zebilela. Nire bizitzeko liorik txarrena izan zen. LOL. Lolazo. LOL. Vale. Lolazo. Me Vale. encanta. Ay, Dios, urrengo. Vale. Uf, es que 12 dago, Literalmente 12. Da behatzi das. Ja. Vale. Nire ex batek oso gaizki usaintzen zuen. Hostia, Hostia, zuek... Igual pasean gravedad, digamos. Ay, Dios. Y seguimos. Hostia, es que me da tía, Ay. Mugikor bat lapurtzen lagundu nuen. Hostia. Guau, chaval. Qué maravilla. Ua, nik jakin behar dut ja dena, osea... Gero, kontauko. Vale. Pisu konpartitu batean nengoela, balde batean egin behar izan nuen pixa bertatik ateratzean... Bertatik ateratzeak... No entiendo. Benetako beldurra ematen zidalako. Hostia, chaval. Ostras. Ai, ama. Pisu konpartitu batean nengoela
balde batean egin behar izan nuen pixa bertatik ateratzeak bentako beldurra ematen zidalako. LOL. Madre mía, lolazu. Madre mía. Lolazu. Chaval. Vale, beste Vale. konfesio bat. Gero egiten dugu top 3 de ezin da Top fuerte. 3, vale, venga, gero Vale. top 3. Txikitan peluche favoritoenarekin masturbatzen nintzen. Hostia, chaval. Gogordo hau. Ai, ama, Karis. Karis. Honen rilse ez goi ez eitxa. Segi, Aimar, segi. Aimar, segi. Ay, que me muero. Ostras, Ay, ama. Guau. Wow. Oia zer, zuez kojonetan. Hortik egire. Oraindik nire exarekiko sentimenduak ditudala uste du. Hostia! Confesio. Ai, ama! Wow. Superetan goiz bako txin, Hau bai da benetako Imaginaste kutsa. la berdina de lo de que olía mal eta. Usain txarra zuen, baina oraindik. Baina. Berdina. Ay. Venga. Vale, gure exak hau ikusten, imaginatu. Hombre, ba, exen batek ikusten bada. Nireak ez du ulertzen, así que. Udaleku batzuetan, gainean, gauean komunera joatea lotxa eman zidan, kaka egin nuen gainean eta gela kakaz usaintzen zuen eta beste pertsona bati bota zioten errua. Hostia, qué loco. Gogorra hori, Venga, azkena, guau. Gainean kaka. Es que daukagu dira como el Ben. Ay, ama. Es que... Hau edo zer da, Ai, ama. Orain bai. Orain dela gutxi adar batzuk destapatu nituen nahi izan gabe. Ai, Dios. Nola? Lol. Orain dela gutxi adar batzuk Batzuk destapatu destapatu nituen nituen nahi izan gabe. LOL. Ai, ama. Wow. Vale, egiten dugu topa. Top iru. Topen geu. Igual kakana top bat. Es que kakana... Niri Izango kakana top bat. Ai, bat aztu egin zai. Joder. Nire pelutxearena. Pelutxarena Ostras, top hori bat, da, pelutxa top Kakanak bat. kakana grabia hueda, Ez. Hola, kakaitxi. Pelutxea. Bai. Kakaitxi gainin. Eta encima beste datik kulpi bat hau daleko batzutan. Eta hoi danak kakaz beteta. Ja, es que hori baita Hori oso muy grabia, fuerte. A ver. Orain destapatuko dugu dena, baina bueltan, entrevistaren bigarren zatiarekin goaz. Vale. Zer diogu? Zer diozu? Ai, bueno, listo. Bueltan ga, kenduguz ja maskariak, dauko bazala ontsa momentun glowy. Bueno, nire guzta bate itxisten efektu, Niri ez. Zezan nahi hidrata guitzen dau da, ondo. Ni gustatzen dit mate. Mate. Ja, baina, kari, maskaria hidratante batek. Hidrata gotzu, ez? Hidrata Arpeixea. Bueno, hemen mikroatzean Ai, ama. geundela jakin dugu norenak diren konfesioak. Mikroatzin konfesau eitzeu laguntxuei, zein dan zeinena, zuei ezitzegu Ez. konfesau. Eta Aimarrek gauza bat kontatu nahi du. Ba, konfesatuko dut bat, ni naiz mugikor bat lapurtzen lagundu zuen pertsona. Aimar. Osa, eske Zer? negoen, eske da, nire kostatzen dit gauza raroenak, osa, beti A ber. kostatzen dit gauza super raroak. Negoen metron, Bai. eserita, atean nintzen lehenengo aldiz Bilbon festa, en plan de, Vale. eta Bai. bueltatu nintzen ordu bietan, etxean nigon pixkat, ba, edanda, no seke, baina ez borratxo. Eta eseritzen naiz, eta eseritzen zait mutiko bat aurrean. Bai. Eta ni gelitu nintzen, en plan, que miedo, no? En plan, Ja. begiratzen beraka, eta de repente esaten dit. ¿Sabes poner voz de chica? Eta ni, buah, me está llamando maricón, en plan, tú, me van eserita, hemen etxera jaten, no quiero Ja. ahora una trifulca. Ja. Eta nik esan nion, pues beldurra neukan, ¿sabes? Eta Bai. negon pizkat Eta borratxo. zu- Eta esan nion, sí. Sí. Eta ematen dit mugikor bat, eta de repente mugikoran, hola, Tani, hola. Eta esaten du, eta esateko mugikorrak, ¿dónde estás? Y yo le digo, me dice, ¿dónde estás? Y le dile en Sarriko, Tani. En Sarriko. Broma. Eta, ez, te lo juro, Eta, que, ¿por cuánto? Y yo le digo, ¿por cuánto? Y me dice 300, y yo, por 300. A ver. Tipo, tipoak mugikorra laportu zuen, eta nahi zuen, como, por dinero. Eta nik negoen laguntzen, porque, tía, yo tenía ni Kriston beldura neukan, negoen borratxo, ez, da, totalmente guía. Eta, bai. Super historia ona da. hau. Aimar. Eta A negoen, ver, baina goza, konturetzen da surrealismoa. bai, Oso horrelako ona da gauza historia asko gertatzen dizkit, te lo juro, Oso ruina da. hau. Bai, eta ni en plan, garo,
Eta por 300 no sé qué, eta repente kolgau zuten mugikorra eman nion, eta esan nion, bueno, zuen kargau niri inoiz ez lapurtzea, ¿sabes? En plan de... Digo, da la mafia bateko, no sé qué. Eta esan zin, eman zure zenbakia, eta nik esan nion, no, quédate con mi cara, en plan de... nik zenbakirik ez. Eta berriro deitu zuten, eta berriro eman zin mugikorra, baina justo jeitsi ginen parada batean, eta ni esan nuen, bide hemen bizi naiz, jeitsi nintzen, jurintzen metroko beste tipo... Hogei Bai, goi baitera, eta hor gelitu nintzen horrela, que no me Baina itxain, viera. aibarrazako galdera daukaz, itxain. Tipo batek lapurtu zen mugikorra neska bati. No, ez dakit. Bueno, pertsona bati. Eta nahi ban zuk neska botzai pintxi segaitxik. Ez dakit, niri esan zidan, hartu mugikorra ni. Hola. Bai, supongo. Ez sospetxetako igual. Seguro. Osa, ni atean nintzen Eta ez etxesan bazen du, itxura txarra hartu zen pertsona horri. Bai, eske, tio. Mal rollo. Baina nire goen pixkat borratxo, en plan, da era como, eta gero atean nintzen eta esan nun, ¿qué acabo de hacer? En plan de, hostiak. Hostia, total. Oso fuerza de historia, güey. Bai. Por 300, Bai, ez gaina, en plan de, que ez nuen ez da pentsatu, eman zidan mugero eta, hola, Dani. Hola. A ber, gauza bat, hau delito bada, Osea... A ber, nik ez... Ez da delito, Ez, bat. Ez, aldetik ez, baina... Bai, baina nik ez Eso, nahi gogoratzen pertsonaren aurpegia. Era, zebat mobil lapurtzen Ja, dituzte, tío, en osea, plan, sin gaina más. Bilbon, Baina hau ¿sabes? grabida, Claro. Hau grabida, Kariz. Bueno, Zera grabi? listo. Grabi bentsatzate. Niri gaina adrenalina. Niri grazioso iruditzen zait. Bai, barregarria. Aimarrek bizi duela egoera hau. Eta osea. gaina, esatzulea zuk, da gero, Total. hola. Total. Osea, Ja, muy fuerte. Por cierto, pijamak ez ditugu erakutsi, Ja. guazen apur bat, ez? Erakustera. Vale. Bigarren parte honetan, hola, apur bat, ez dugu asko ere sakonduko, baina nahi dugu hitz egin harremantzeko moduen inguruan. Zaimar, ikusi guzu romantiko zarela, ikusi gu, itxasun historiak idaztu zela, zurek zaibe kanta bat izan zela, elkarrizketa baten ikusi noan konteta zendule, gozinela pertsona bataz, lauile. Iru. Bueno, pasatzen Pasetan da. Baina, pertsona hori asako gustau batzule, edo... Ez da, broma zan, que albuma doa 3 hilabeteko pertsona batetaz. Album oso? Album osoa. Osa, denak, tipo, abeste, batzuk ez dira amodioaz, baina direnak amodioaz denak. Aimar, gauza bat. Osea, zuaz lietan dan pertsonik arrisku deuke kanta bat beraien naizeteko. Porque ez nahi akoratzen izen askotaz, osea... Ja. Metrikak atera da beste bat esaten du en plan de... Creen que voy a sacar una canción y como que no me sé ni su nombre, ba hori. Itxen, baina zure oingo exak badaki albumo zuberantzako dala. Bai. Eta ze dino? Gustatu zitzaiola, esan. Hombre, claro. Hombre. A ver, es que albumazoa da, oso nahi dut oso ondo Bai, dago. baina, eta nahi da buelta edo ez? Que va, tía, ya pasada pillo a temporada. vale. Egon zan en su día las cosas nik utzi nuen, porque no me daba nik behar nuena. Porque, tipo, askotan gertatzen da, jendeak maite zaitula, baina ez zaitu maite zuk nahi duzun bezala. Bai. Eta orduan, nik konturatu nintzen denborarekin, inoiz ez zidala maitatuko nik behar nuen bezala. Eta alare gai izan zinen, osea, zuk Ja, asko eske hori izan, maitatuta claro, ere. hori izan zen super zaila niretzat eta gaina izan zen. Claro. Osea, izan zen niretzat super zaila, ez nuen lako gutzi. Claro. Eta garo, horrela zaudenan zen nahi duzu bueltatu, obviamente nik urrengo gunean nahi nuen bueltatu. Claro. Eta izan zen, eta gaina ez utzi genuen, como hasian izan bazan denbora bat, gero izan zen tipo ja ustea de verdad, eta ez ginen berriro ikusi denbora eman genuenetetik, eta orduan inoiz ez nintzen bere da zagurtu. Entonces izan zen super... Claro, horregatik 4 hilabete, baina más uda osoa, más... Osea, da como kontekstua asko. Claro. Bai. Bueno, eta aparte, osea, eske hilabete baten... Bai, eta gaina unibertsitatean pasean dela batzu. super intentsa, nire lehengo Claro. relazioa, nire lehengo mutila, no sé qué. Ai, baina 4 hilabete ez da ezer, eh? Ja, Baina lau badaki. Baina hilabete eske baino unibertsitatean, pasaurik eske hor da dena como super egunero. Ja, burbuja bat, Bai, mitiko burbuja. Eta, Ote. de bai Total, izagotzuet, pasauleik igual egoti, ez dakit, masako urte pertsona bataz, eta igual ez izetia inbeste, duelo bat superari neitxi, eta egoti, tia, 2 hilabete pertsona bataz, eta de repente, ostra. Ba, Ja, benetan, baina igual. 2 hilabete pertsona bataz, ze modutan, egunero ikusten, astero, osea... Claro, es que zein da? segun izeleik... Ja. A ver, eso, izeleik ikusi esaten asko ez dan- ginen ikusten, porque no daban, no se movía nada por mí. Gostin eitxotzun. Ez Ze? dela mugitzen Ghosting? beragatik. Ghostin, ez dakit, bizi ginen niri berdinean eta ikusten ginen. Eta, ikusi bai, porque unibertsitatean ikusten ginen. Bai. Baina gelditu, hilabetean, 3 alditan, no? Algo así. Guau, eta hala ere. Eta- Eta... Hasieran gehiago, vale, osea... Baina taslan, zuk itxezen duen da bera esan alegindu hori mantentzen edo? Sin más, osea, eske, sin más pereza, ez dakit. Osea, egon beste puntu batean, eta nire lehengo relazioa, pues, dena más intentsito. Ja. Maitakorra zara ala ere, horoskoparen ze zeinu zara? Ni naiz Escorpio.
Vale. Osa, nik esango nuke orain txinagoela puntu batean ez. Osea, bai naiz maitasuna eta etortzen bada super ondo, baina eske nire exaren ondoren liatu naiz jende asko eta ni naiz de pelikula sortzaile. En plan de, Baina eske hori beti nik hasten pasean da, naiz Aimar. hitz egiten pertsona batekin, nigo gertzen naiz igual, hasten naiz Jorge Javierrekin hitz egiten, que nombre más feo. Ja, total. Javier, o sea, Euskal Herritzen asko ya, estengo. bueno, sin más. Eta de repente nire lagunakin, Jorge Javier, sí quiero. En plan, como si broma, ¿sabes? Pero en plan, brometan, ¿sabes? En plan, no es real. Bai. Eta gauden horrela brometan, nez pixkat horrela, eta igual hasten naiz pertsonatik egiten, eta ya, pues, napetece ez da gutzea pertsona, ez bakarrik lioa. Eta ardun, todas las personas con las que liatu naiz nire exaren ondoren, Bai. todas peor que mía. Baina eske hori Bai, pasean dakari. Osa, pasetan da igual, sufritzo zule, eta gero ja otzitxu itxesa, tio. Eta esatu zufu. Bai, tia, eta nago, como Igual pasan nahi da. dut, novio bat, sushi berak pagatzeko, que me dé regalitos, no Ah, sé bai, qué. holakoa Ikusten dut nahi nire zen. lagunak eta denak a todos les invitan, ta nireak. Ah, baina nik hori ez dut nahi. Neupe. Ba, nik orain bai. Bai. Baina ez da importante. Hori importantia A ver, es que nahi dut ondo pasatu, Claro. disfrutatu, ez dakit, osea, Ja. a ver, nahiago dut un amor real. Claro, Baina, nik no hoxe sé, nahi dut. importantea, un ez? mes pagado a Dubai. Ama nik hori Baina estan nahi. zertarako, ez dut nahi Zetako? hori. Tía, por la anécdota. Ja, baina nik Baina, egia a da, ver. baloratzen dudala pila bat, nola esaten da, la sencillez. Osa, tipo, Nipe bai. izate pertsona arrunt bat. Osa, Niretzako arrunta bai, izatea, gauza bai. arruntak egitea. Nik hori baloretot. Niri Arrunta, Dubai, a mi no me lleves a Dubai. A mi tampoco. Eramana ezazu Ondarrure. arrantzara, Bai. arrantza egitera. Momendire, Santa Eufemire, barrendoste. Esan dudan hori, baina. Bueno, arrantzara... Mira, es que al que te Pelota partidu bat va a llevar a ikustera, Dubai ez da zure bizitzako amodioa, ¿sabes? Da un story time. Ai, baina eske, A ver, Dubai. Ja. Niri be basikotasune isa. Ez igual. dakit. Ez daite, baina bai bana, igual olako gauzak inena bape estriktiena, baina bai bana estrikti zukasean entzazunaz, bai badakit ondo ze gauza bitxua zen, horretan espate heltzen, ja ez Ja está. horriana Ja. konformetan. bueno, hori oso ondo da gore, bai, ez? Bai, claro, baina Nik da, bai, que igual hori- ez dutela bitzen beste... Denborarekin gauzei. baita joan naizela como jakiten zer nahi duan ta zer ez, eta ja eresagoa egiten zait norbaiti esatea agur. Nagoetan naiz, bi batek egin zin gostin, saiatu nintzen lau aldiz gelitzen, eta me hizo gostin, eta Gostin azkenekoan... literala itzun? Bai, en Baina plan, zelan gelitu behar ghosting? ginen, eta erbente azkeneko gunan ezin dut, eta horrela bai. lau aldiz, eta ni le da otra oportunidad. Eta azkenekoan, me dijo, en plan, como que baiez, eta gero azkenean ez berriro, eta ni en plan, pues, ez Pues por ya culo. está, agur. Eta egun batean bidaldu zin, en plan, berriro como DM bat, eta nik bidaldu nion taza bat, que jartzen zuen. Hoy es un buen día para que te vayas a tomar por culo. Bai, zera. Es que, chacho. Aimar gauza, Claro. konturetzaz azlako ikoniku zaren. Total. que nik uste dut- Te digo, lau aldi egon ziren aurretik, en plan... Ja, ez, baina orokorrin, oza, Nik mobila uste jendeak ezagutzen, en plan, Aimar. jendeak ezagutzen dagoenean gehiago de pertsona bezala, como que hobeto erartzen den. Nik uste, igual kanpotikan beste sentsazio bat Ez, ematen oso du. Ez. potxola Hasieratik. dirudizu, Bai. oso divertida, bai. Hasieratik, baina nik nire espektatibak bete eta superau eitxu ez. Oso total. ikoniku Aimar, oso, Total. Zuek ere. Niri pasa zait harremanak utzi eta gero, oroar, harreman heterosexualak, kasu Bai. gizonekin, hartu dio dala nazka gizonei. RT asko pasauak. Osea, tipo, RT. Bai. baina gizonei ja horrek afektatu didala edozein gizonekin harremantzerako orduan. Bai. Osea, familiako gizonetatik hasita, Bai. lagun artera ere bai. Osea, apur bat, ez dituzula toleratu nahi Ja. hainbat jarrera eta hainbat... Niri gizonekin comportamiento erlazionatzea masculino. asko gostatzen zait, porque Bai. ni azken bat txikitan zeintzuk insultatzen zidaten gizonak. Bai. Orduan beti izan dut, como, mas komodoago emakumeekin. Eta kostatzen zait pilo bat gizonekin, como beraien konbertsazioetan parte hartzea, eta entzutea, eta da como un handicap. Nik Ja. ez dotena, eta konturatzena, ja sortu delak ez dut retxatu, gizonkerixi ikustotenin, holan, Hori, ni gizonkeria zari naiz, Gizonkerixi, osea, gizonkerixi. Ni gizon. ikustotenin Bueno, gizonkerixi, eta... eske ezinik egon da konturatzena, lehen tolerantzian itzen baina, klaro, bizitzan ziar juteza esperientziak pilatzen, Gizonekin topatzen. eta eltzena momentu Eske- bat esatosune, ostras, eske ziot. Osea, ziot gizonkerixiaz, sentitzot. Batzutan Ona, ez- baina gizonak harrian beti izateu, Ja. Total. Niri gustatuko litzaidake heterosexuala izatea, en plan, eske emakumeak dira, en plan, lo mejor del mundo, en plan de... Osa, badaude emakume txarrak, baina eske nik beti pentsatut, como que sería más feliz emakume batekin, kristo. Nik ere pentsatzen dute. Ja, neu paskotan pentsagot hori. Eta berez, ni bisexuala naiz, baina oraindik ez... Ja. Bueno, bai, emakumeak gustatzen zaizkit, baina ez dut Nien sekula harremanik niri izan. gustatu izan zaizkit emakumeak. Osa, Ni niri beti konsideratzen hetero zait, izena, no sé. como que oraintxe igual nago puntu batean emakumeen desexualizazioa eta horrek egiten du, pues que igual ya no te sientas super atraído, baita ere niri lagun guztiak emakumeak dira, desexualizatu egiten duzu. Baina
no sé, quién sabe en un futuro, ¿sabes? Ja, Uste izu. sexualitatea aldatzen dela. Bai, Si eta no ti- fluktuatzen ez badituzu hau, ez da, en plan, ez bazea jartzen zuk paretak, aldatu. Bai. Total. Eta gaina pentsa dut hobeto dala, igual, momentu hontan, muti gustatez, baina auskalo etorkizun baten. Ja. Eske hobeto da gaina ez ipintxe etiketa. Ja, nik ez zait gustatzen etiketa jartzea da, como... Bueno, baina, bai, bai, kontziente izan behar zara, bai, ez? bai, hori bai, hori bai. Edo- Bai, Bai, baina baina- batzutan da, como gelditzen hausnartu. daizu. Osa, niri Baina ez da galdet- eteruna tailarte teru izango na. Bai, hori da. Momentu hontan, Desde luego ez, claro, mutietan ez. fijetana, baina Ja. auskalo. Ja. Bueno, regatik nik ere esaten dut, ez dut neska batekin harremanik izan, baina badakit gustuko. Da como Ja, bai, istea, ulertzen naiz dut. eta ez duan Inoz, izan, inoz ez, baina. porque jente askok esaten du, baina hori jakiteko lehenengo izan behar duzu harreman bat, eta orduan dakizu, ez kari, niri kaletik ere neska Bai. gustatzen ez dut harremanik Ja. izan behar haiekin Ja. jakiteko gustoko Ja, dituan, edo bai. ez? Ja. Al igual que Eta gaina, mute berriz, guztiak ez zaizkigu eske beti gustatzen, juzgatzen da neskak ere ez. jendearen sexualizatea. Tio, Beti. ez Ja, zer, aparte, ¿qué más beti. da? Osa, Ja. utzi bakoitzak Bai. nahi duena jaten, eta ya Bai. está. Eta eske baita ere, homofobiakin berdina, en plan de, ze daukazu, enbidianik pitilin bat jaten dudalako eta zuk ez. Total. Egun, un antro, sin nada. Eske, Ja, Total. ja. Eta bebai pentsetot, ez dakit hauslan ikusto zuen, aurrekun komentan eginen lagun hartin, nesketan askoz erretzaue dala, adibes herri txikixetan da nik bai ikustot, lesbian izeti, o imaginau, neski basa neska guzteti, da neskakin lieti, mutile basa baino. no, ez dut entzun disoziatu egin dut. Neskak geixa erakusten dabela euren sexualidadi lesbianak badi, mutilek geixek badi, Bai, baino. bai, baina askoz gehiago, baina Ni pillo bat, fijautena, ez dakit irixetan zelandan, herrixetan. Herrietan, hola ez daude esango nuke. bisexualak, ez daude, en plan, Eta ez da gehiak dira geixek, puntu ez, ez da geixek, esan eta genuen, por puntualki, estadistika en plan geixa de, gonbidi. bai, bada, Daudela. baina denak daude, en plan, Ai, armairuan, zemat. ez da inoratera Zemat. behar, baina, Zemadaz. Zemataz, altxasun pila bat, lo que pasa a ver, badaude herri batzutan, baietz, baina ez dutela baina, espaziorik libreki Ja, baita hori egia da. harremanean Hori egia a ver, baita ere, izateko. egiten duguna asko da sexilioa, joten gara dena kanpora, Hori da. eta han Bai. gure, nik hori egin nuen, adibidez. Claro, eske Baina- hori da zuentzako leku Ja. segurua Hori da, leku segurua, bai, babestuena, hori osea, da. hori da. Baina geixe ikustotela nesketan erretzago naturala umoun eruto gule. Osa, igual que errezago, baino. da como Hori da que igual, kanpotik baita ere botan nik uste dut dela, dena, gizonen Perspektiba, kulpa, bai. baita ere Be bai. gizonen kulpa, porque azkenen gizonak ez dute hainbeste jeiteatzen emakume Sexualizatuta lesbiana baten, daudela, baita claro, sexualizatu claro. daudelako baita ere, eta baita ere lesbiana bat da como beraien broa, baina marikoi bat da beraien, Bai, bai, ze Alter ego, en femeninu, plan, bai, femeninu dan edo hori zer, da. txarto. bai. Ja. Bueno, ez dakit ba. Nik maitasuna zari garela, Hmm. jakin nahiko nuke nola, bueno, zaren zu maite minuta imar. No, zu... Si nik uste dut ez naizela inoiz maite mindu, Ez. Joder, Bai, Aimar bai. eskerrak, oza, album bat eitxozu, maite Baina minutu negoen zainin zan zer. errealizazio idealizatu bat, eta jazta, sin más. Baina maite minutuan ni uste naizela pertsona bat baintentxoa. Osa, ez du ezer txarri konturatu nahi urteekin, eta jazta. Jorge Javier, sí quiero. Que me caso! Que me caso, Que que me estáis caso. invitados a la boda. Ezin más, gustatzen zait, pertsona bizitza interesgarria dugitzea, tipo, kontatzea gauzak, ni kontatzen dituan bezala, edo bestela, tipo, como que ilusioa zentzutan nire gauzak, eta nik beraienak, en plan, izatea Hori reziprokoa oso guai dena. dago. Mm. Osa, kontatzea gauzak, da berak postea zu berea izango balitz bezala. Que guai, bai, hori oso polita. Osa, Izela peskat hori. bilatzen dut aurkitu ez dudana. Ja, baina kari, oso gaztiz. Ah, oso bai, gaztik si ni da. hori nago, egon naiz nire krisian, Osa, Bai. pentsatzen nuen tipo, en plan de, si ni batez dian beldurra hori, jo, eta ez badut inoiz aurkitzen. Claro, baina, zuatez da relazio batetik, te dejan como, en plan, super intenso, zela, no seke, hori txarra bezala, orduan zuk pentsatzen duzu ez inorez dela horretaz maite menduko. Eta nahi nago, pues, txika, pues, algún dia si alguien. Claro, zukor pentsatu behar duzu mundu guztia dauzkala gusto Bai, diferenteak. egia baita ere, oso zaila dela, zuri gustatzen zaizuna, bai, reziprokotasuna lortzen. Bueno, es que Aimar oso gaztiza ondino. Bueno, zenbat urte dauzkazu, amar? Zenbat urte dauzkazu? Hogei. Hogei, Ja, hogei ya está. ditut, ez nintzen 6 urte gehiago ez da inbeste. Gube gaztiga, Osa, esan Bai. nahi dut, ni gaztikon ziretan ondino. A ber, Nire ba, arreba Aimar oso eraikok. gaztida. Ba, oixo, esan nahi dut ondino bizitzi luzida. Ja, bai. Bai, Orduan- total. Bueno. Nik beti esaten nire relazio idilikoa izango litzateke orain astea, bera joatea bidai batea guztea, bakoitzak urte bat separatuta gotea, eta konturatzea que nos queremos, eta bueltatzea, eta jazta. Aimar, baina gauza bat, urte hortan zuk sufringo zenko za masokistiza? Ez, baina disfrutatzea eta konturatzea besteak ez digula betetzen, eta orduan esatea volver. Oso pelikulero. Vale, Bai, oso ni naiz muy pelikulero, Eta ni. gero bueltan berak esati, eskontzeko eta zuk esati, Jorge Javier, si quiero. No.
Esto es una disco. Bale, eta hola, azkar nola gustatuko litzaizuke ezagutzea zure pertsona? Nik beti Juerga esaten dut baten. herriko plaza batean, erromeria batean, jotzen duten bitartean behin batian loiora. Ai, aitzi, mesedez. Ai. Hotze, behin batian Ez naiz aurrerako romantikoa, Ni bena. Ni ez da. Ez dakit zera esan dudan hau, baina da, como, egoera bat, ai, ze polita kantu hori, Niri pixkat cringe. Horrek, Bueno, txosnetan diot, hor... Naixa txosnetan, da beste, bueno, ez da... Bai, betantza holan ez behintzen. Hombre, ja, coño! Baina, bueno, osea, da, gure gurasoen garaiko ezagutzeko metodo bat, eta niri, Bai. pena ematen dit gaur egun ez dela hain horrela. Bueno, Ja. erromerixak bai, baina Ja. gaur egun ja asko ikusten da, storiesetan like, eta gero Ja. message, eta gero... Ja, niri bez. Ja, no sé. Baina eske gaur egun ligetako heri da hori, tio. Ya, eta niri ez da, es que a mí me da vergüenza el laika que Nik matea. ez En plan, dut gero, laika en plan, que si no matea. quiere Eso, conmigo, edo heterosexuala balin bada, es que hori handicap. Ja, total. Besterik gabe. Bueltan entzularen galdera entzungo dugu. Hori da. Entzulearen galdera. Vale, bueno, Karis, buelta uga. Vale. Guazen entzuten galdera, anepek bialdu da bena. Entzutera guaz. Kaiz amore, zelan zauzie, nire entzularentzako galdera da urrengoa. Ia zer harritu dotzun, Baionerako eta Baitzarrerako mundu musika industrial honetan sartu zarenetik. Eta busti bisa. Eskerrik asko, Anepe, maite zaitugu. Eskerrik asko ez. Maite dizut, baina... Baina, cabrona. Gainea, gaur egon naiz berearekin, oza, eta, como que konzidaten gutu, baina ez ditetan berak galdera egin zuela, oza. Bueno, nahikoan misterius. Baina, nik esango nuke gaizkirako dagoela jendea, como bastante... Como dagoela superioritasun bat, en plan, jendeak duela superioritasun artistiko bat, eta igual ikusten dutela proiektu batzuk, pues, que ez direla, no sé, como que ikusten duzu jendea, como que superioritasun horrekin. Ego Vale. asko, Bai, ez? o jendea, igual, pertsona, bakarkaki ez, baina gero, igual publikoan, igual pixkat bai, ez dakit. Izenak eman daitezke pitidoa jarrita? Ez. Ez, vale. Ez. Vale, baina, osa dinot, hori txarrerako, baina onerako be musika. Onerako baita ere dagoela jende oso ona, en plan, ezagutut, Berinagris egin zidan favorazo bat Durangoko azokan bere postuan utzi zidan jartzen nire diska, Kilik izan da, osa, sorpreitut Kilikik pilo bat, osa, espero non izatea más como, pues, kinki, eta da un peluche, en Bai, plan, potxoloa da. Oso maju. Kriston majoa. Eta hori, osa, en si, industriak ez dauka, ez da algo super txarra, en plan de, osa, nik mugitzen naizen industrian, porque nik uste dut ez naizela handiekin mugitzen, ez dut inoiz beraiekin ez da begira bat kruzatu. Eta arduan, nire ondokoak, bastante majoak dira denak, osa, niri hori sorprenditu dit, denak dira, como super hori, kontzertutan dena gaude batera, hitz egiten, no seke, iruditza dut oso polita, uste dut hemendik kanporiz dela gertatzen, eta hori baita ere, Bada zuen artin horre komunidadi holan familixa guai batzari ez. Ni gustatzen asko gelitu ginean, hori, Maruxan abestia grabatzeko, justo, gelitu ginean, ulertzen garen gehienak, sabes? En plan, igual gauza gehienak bizi ditugu denok, eta orduan, hor beste modu batekoa, eta hor sentitu nintzen gehiago ja, como vale, igual hemen komodo nago, porque gertatzen zait askotan, igual, hori nola, bude gizon asko, emakume asko heterosexuala, eta ez naizela, como beraien zirkuluetan super ni sentitzen, igual sentitzela como kampo, eta egun horretan, oso ondo pasa nuen. Ze ondo, Ke guai Aimar. posten naiz. Esan bitzugu, zarela pertsona, oza, benetan harritxu inozu, ze, bai, aurre iritzi oso onak neukezan, baina, eske oso originala za, Eskerrik asko. Autentik. Aimar, bai, eta kriston ondo pasagu. Ole, nire. Gaina, Original. Original. Sin filtro. pijamiana, baina, bueno, jarraitxun geu. Pijamiana bea, Aimaren ide izen da. Hornik esan nuen, osea, pijamena, esan zenuenean, esan nuen, jazta. Ya está, hau idolu da. Eske, Hau da gutariko Nagoran bat. egiten hori pijama partidera, hasiko naiz kontetu dela pijamak jeramate, no seke, baitere abesti bat egiten nago, no seke, así que... Ole, vale. Aimar, Eta kontzertu hauek barkatu, Esan daiteke noiz? Bai, oza, daukatu oraintxe, eta badaban jotzen dut, bueno, ja hori Vale. da. Jotzen dut Maruxarekin zentralen martxoan, Vale. perfecto. gero jotzen dut Joferekin Madrien eta Bartzelona, Ole. eta jotzen dut BBK Lifeen baita ere. Ai, orduan, zabaldote egira ezin zara etorri. Ja, horregatik ez dut ezin dut. Karo, Ja, eske justo ikusi nuen eta ikusi nuen ezin nuela joan. Vale, bueno, Aimar, eskerrik asko tortaren Zuen, gustora gomidatagatik, goza. bai, super. Onena. Jakin, bigarren parte bat egongo da. 2.0 egin behar dugu. 2.0. Bai, total. Konfesiñoek renovetan jumikoa, ze karo, hainbeste gauza interesante, ia pasetako zan. Total.
Aimar, zuri seguru bai. Ja, etorri aurretik, neon eserita para baten denbora egiten, eta neon kasu egin, eta repente, kotxe baterik zaizitzaidan begira, eta zen como familia bat, eta kentzen dut, esaten dit, campo de fútbol, eta nik, pues, le he visto con cara de guiri, eta esan dio, I don't know. Y se me ha quedado así, como, ez da guiria, en plan. ¡Ay, ama! Es que ídolo, chaval. Ze ona. Y pues no sé. Agur. ¡Ay, ama! Baitaren ikusten niri gertatzen dizkidan gauzak, baitara naizelako oso despistatua. Motxila dut busean, voltatu naiz korrika. Gaur? Bai. Erosi dut biharko plantiketa tortzeko gaur, osea, horrelako gauzak. Naiz super despistatua. Baina horrek, Aimar, anekdotak bototzuz, eta horrek nahi dauzan, edukia benetan zabizako bigarren parte batako. Total. Orduan, bueno, eskerrik asko etortearren, gu bezalako gustora garen. Por cierto, pentsatzen ari naiz, esan diot paradara bajatu bar dio dala, baina igual zuk bajatuko diozu zen. Bai, zen izegi zen oie. Vale. Bai, zen nik Begiratu gaur behar naiz. markinean faeni dauketa, así que... Faeni. Bueno, Irakurriko dugu bi aldu diatena de que no sean... porque nuestras. jarri dugu Ai, ama, konfesioak eske- egin alizateko, berak Instagramen jarri du link bat, zeinetan guk era anonimoan jarriko genituen, baina, karo, bere Instagramen jarri du eta jende randomak bidali dizkio konfesioak ere, bai. A ver, bi bakarrik, creo que eres el crush de un amigo. Es que fuerte, Eta sé. tú más yo galdera ikurra. Eta beste bat. Aimar, hori Baina fitxa da. jende, Hori fitxa sartzea hori. Jende asko ligatzen du zurekin, Beran. sare sozialetan. A A ver. Laikak ema dizute, baina ez. O sea, es Ya, tú más yo, Tu más crash de un amigo, coño, niri gauza Bueno, horiek ni bez, ez didate jartzen. Baina dalako anonimoa. Ez bestela tira batek jarritiko. Tu más yo, o sea, ze hostia. A veces echo de menos aquellas conversaciones aleatorias que teníamos en clase. No eran profundas, pero hacían mi día más ligero. Ze fuertea. Aimar, baina da, pertsona horraz, ze konbertzaz, o sea, pertsona hori mejorezen daukezu. Bai, baina ez dakit. Ya, claro, es que mejores Zango amigos. da lagun bat, es que unibertsitateko joan naizen, ta, pues, es que ni kontziente naiz, nire laguntzentzako, pues, naizela norbait divertigarria, eta ni joan izana, pues, txika, que aburrimiento. Qué aburrimiento, claro, festa joan da. Itzela. Claro. No sé. Bueno, Ai, Aimartxo, ama. eskerrik asko, Eskerrik entzule ere bai, asko. eskerrik asko maite zaituztegu, bueno, sin más, Bai. urrengo astean gaude. Egin Hurrengo horrela, astera egin arte. horrela. No, Nola da? biak horrela, eta zuek, eta zeta bat egin. Ah, vale. Baina zuek ez ikustea, Ah, horrela. Vale, vale. Zeta zizon. Aimar, zeta. Pijama party! Ah, mierda. Eta zure ere, bai. Ni bakarrik ondo, no? Bai. Horrela. Horrela. Pijama party! Zeta zizon.